Skotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen, euskaltel.eus superdendak. Langabeziak behera egin du maiatzean Nafarroako Foru Erkidegoan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere. Guztira, 155.400 langabe daude Hego Euskal Herrian, apirilean baino 3.500 gutxiago. Datuok berri onak dira Idoia Mendia Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailburuarentzat. Esan duenez, inoiz ez da hainbeste jende egon lanean Euskal Autonomia Erkidegoan. Nik uste dute gaurko datuak itxaropentsuak dira eta nik uste dute oso ondo erakusten dituela Espainiako gobernuak eta Euskadiko gobernuak ari garen politikak efektu baikorrak dituztela ekonomian eta enpresetan, enpresak itxaropentsuak daude, naiz eta zailtasunak izan, baina enplegua hasten ari da Euskadin. Eta gaur, inoiz baino gehiago dago Euskadin jende lanean, seguridade sozialari kotizatzen, eta gainera hori guztia eskubidearekin, eskubideekin. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta mendik eta ardu biterdiak bitartean Euskal Herrian munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainaren 2. dugu gaur eta ekonomia gaiekin jarraituta, gasolindegietan 20 zentimoko deskontua aplikatzen duen neurriak ez du espero zen eragina izan. Apirilaren 1. aurrera, gutxienez 20 zentimoko deskontua jatzotzen dute litroko Hego Euskal Herrian gasolindegien erabiltzaileek, eta hain zuzen ere 20 zentimo garestitu da azken 2 hilabetetan gasolinaren prezioa. Azken astetako garestitzeak kritika ugari ere egin die petrolio konpainiei, laguntza publikoa patrikaratzea eta beren irabazi tartea pustea egotzi diete. Energia garestia luzerako espero du Madrilek eta horregaitik erabaki du beste 3 hilabetez gutxienez luzatuko duela 20 zentimoko deskontua gasolindegietan. Baita argindarraren gaineko zergen jaitsiera eta argindar bonuaren deskontu handiagoak ekarri zituen dekretua ere. Irailaren 30 arte nahi izango dira indarrean. Eta etxebizitzaren alorrean Eusko Legebiltzarrean gehiengoak atzera bota du alokairu soziala sustatzeko EH Bilduk egindako proposamena. Babes publikoko etxebizitza parkearen erdia alokairu sozialera bideratzea zen Euskal Herria Bilduren helburua, baina Elkarrekin Podemos Izquierda Unida ez beste gainerako taldeek aurka bozkatu dute osoko bilkuran eta beraz Legebiltzarrak ez du aurrera aterako. Unai Fernández de Betoño, EH Bilduko legebiltzarkidea. Uste dugu etxebizitza larrialdi baten aurrean gaudela, inoiz baino eskatzaile gehiago daude etxebideren zerrendan eskatuz alokairu sozialeko etxebizitza bat, oaintxe bertan eskatzaile guztien 80%ak aldarrikatzen du edo eskatzen du alokairuko etxebizitza bat, momentu honetan 61.000 eskatzaile inguru dauzkagu, eta hoiei eskaintzeko etxebizitza parkea zenbatekoa da, parke propioa murritza da, baino babestuta, nolabaite babestuta dauden etxebizitza guztiak zenbatuta, gutxi gora bera, 25.000, 26.000 etxebizitza dauzkagu oaintxe bertan, Jaurlaritzarenak, udalenak eta zenbait promotore pribatuenak batuta. Beraz, horrek batzen du etxebizitza parke osoaren, eta lehen etxebizitza parke osoaren 3% ez da ailegatzen. Bestalde, Euskadi bono denda kanpainaren egitarau berria gaurkoan hasi da, kanpaina berria gau jarri da martzan, eta uztailaren 3 amaituko da. Txikizkako merkatuan erosketak eta kontsumitzeko bonuak dira, eta 4.400 establezimendu atxiki dira aurtengoan. Bonu bakoitzak 10 euroko deskontua izango du, gutxienez 30 euroko erosketa eginez gero.
que aporta 200.000 euros a esta iniciativa para poner en marcha, poner a disposición de los comercios alaveses 19.000 bonos adicionales a los que ya ponía el Gobierno vasco. Eta ingurumen gaiekin lotuta, Zaldibarko zabortegia itxi ondotik milaka tona altzairu errauts bota dituzte Zumarragan itzitako zabortegi batean Berria egunkariak aditzera eman duenez. Zaldibarko zabortegia amildu zenetik urtebete terdi igaro da. Milaka tona altzairu errauts botatzen zituzten bertan. 2019an esaterako fundizio eta altzairutegietako 67.000 tona bota zituzten. Botatako materialen 20% inguru ziren altzairu fundizioetako hondakinak. ArcelorMittal izan zen altzairu enpresen artean Zaldibarko bezerorik fidelenetako bat. 1122 sarrera erregistratu zituen enpresa horrek Zaldibarren, gehienak Sestaoko plantarenak eta 10% inguru Olaberrikoarenak. Orain Zaldibarkoa itxita dagoelarik Berria Edabideak eskuratu duen informazioaren arabera, Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota dituzte altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik hurrengo martxora arte. Dagoeneko errautsak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan. Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitutza jota, itxiosteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat ireki zion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik, jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Berriak eskuratutako informazioaren arabera Jaurlaritzak Zumarragako EH Bilduri erantzun zion Ormorrek baduela hondakinen garraiorako baimena. Subiranisten arabera hori gauza bada eta bestea da Zumarragako gune horretan aritzeko baimena izatea, eta horrelakorik ez omen du. Bien bitartean Berriak emandako informazioak zehazten du Zumarragako udalak adierazi duela Ormorrek ez duela obra baimenik zabortegian isurketak egiteko. Eta politika alorrean Atristain zigortu zuen auzia berrikustea uko egin dio Espainiako Auzitegi Gorenak. Estrasburgoren jurisprudentziari uko egin. Epaiaren arabera, inkomunikazioan egindako deklarazioak ez ziren Atristainek zigortzeko froga bakarra izan, eta berrikuspena ez da beharrezkoa edo derrigorrezkoa. Sententziaren arira entzun genuen gobernua esaten, gobernu honek nolabait errespetatu egiten dituela, epaitegien ebazpenak eta hamarkadak pasa ditugu entzuten legea betetzeko dago. Bada, esaten duguna da, bete dezatela. Eta igande honetan, ekainaren 5ean ospatuko du Euskal Eskola Publikoak bere gai handia Bastidan izango da. Euskal Eskola Publikoaren 29. edizioa abiatuko da larunbatean ekainaren 5ean Bastidan. Arabako Errioxa izango da beraz aurtengo ikastetxe publikoen aldeko jaialdiaren lekukoa. Eskualde horretako ikastetxe publikoak nabarmendu nahi izan dituzte hazitik gora lelopea daraman edizioan. Izan ere, hiriburutik urrun eta Errioxako mugan egonda ere ezinbestekoak dira kalitatezko irakaskuntza euskalduna eskaintzeko. Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunea, bestalde Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza legearen egitasmoarekin kritiko agertu da. Haien ustez, akordioak ez du jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzaileak ere bat egiten du iritzi horrekin. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza.
Hori dela eta Euskal Eskola Publikoaren aldeko protestara deitu dute eta kalejira aldarrikatzailea egingo dute ekainaren 5 jaialdian. Hartu deguta, eski pasata, hemendik urteta zaberdin egongo, fandangoa eta bongo, Euskal Herrikongo, auzotik hasita berdintasuna. Aldarrikapenerako hitzordua ere izango da Euskal Eskola Publikoaren jai hori, igandean ospatuko dena, eta hain zuzen horri buruz hitz egiteko pantailaren bestaldean daukagu, ekeren koordinatzailea den Lourdes Dimas, eguerdion? Eguerdion. Bueno, edizio berri bat, dagoeneko atzera kontaketa hasia dena, eta bestia ere kalean, ez da, maisamzik egindakoa, handitzen izeneko abesti hori. Zer da urten nabarmendu nahi duzuena, nabarmendu nahi dituzuen balore horiek, eta abestian ere barne beltzen diren mezu horiek? Nik uste dut ondo azaldu duzu, ez? Pixka bat balorean ipini nahi genuen, ez? Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, ez? Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen, ez? Eta gero, abestiarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, ez? Orduan, pixka bat, ideia horiek azpimarratuko nituzke. Eta aurtengo edizioak, zer dakar? Zer dakar aurtengoak? Aurtengo edizioan, beti bezala ez, adin guztietarako jarduerak prestatu ditugu, ez? Familia giroan, ondo pasatzeko, ez? Alde batetikan, ikasturte osoan zehar, hainbat lan egin da gero, bada garaia ez, ondo pasatzeko eta elkarrekin, eskola publiko aldarrikatzeko jai giroan. Batez ere, herriko plazan hasi, hori izango da pixkat jaiaren gunea, eta hortikan jetxiko gara, eta piztetan, eta ikastola aurreko espazioan, batez ere, txikitxonentzako jarduerak izango ditugu, ez? Perez eta porrotx, puzgarriak, kontzertuak, tailerrak, eta herriko plazan gero, bertzoak, baita ere korrontziren berbena izango dugu baita ere, eta gero, beti bezala, herrietan egiten dugunean jaia, aprobetxatzen dugu, kaleko hainbat jarduera egiteko, ez? Trekitilaria, kalean zerkia, sanpantzarrak, denetarik izango dugu, eta bazkaltzeko aukera ere egongo da, frontoian, eta pixka bat goizeko 11:00 arratsaldeko 7:00 jarduera pila, bai. Hortxe, gitarra zabala beraz, espero dena igande honetarako, Bastidan, 29. edizioa da aurtengoa, harin eta azkar ezaten da, ez da, zerbait da hamarkada hauetan, nolakoa da Euskal Eskola Publikoaren indarra gaur egun? Nik uste dut, asko aldatu da, ez? Lehenengo jaia 94an egin genuen, uste dut Lasarten, eta nik uste dut gaur egunean lortu dela, ez? Eskola publikoak daukan balore hori, ez? Pixkat sozializatzea eta jendeak bere sentitzea eskola publikoa, ez? Nik uste dut demostratu dela eskola publikoa oso tresna importantea dela ikasle guzti euskarazko kalitatezko hezkuntza eskaintzeko, eta, esango nuke gaur egunean badukala errekonozimentu bat eskola publikoak gure gizartean, bai. Horixe beraz zuen aldarria ere, hezkuntza ituna edo hezkuntza legea eztabaidatzen ari den honetan ere, ez da? Euskal Eskola ardatze jartzea eredu horretan eta euskara bidelagun izatea ere. Guk uste dugu badala garaia, ez? Benetan eskola publikoan oinarritutako hezkuntza sistema bat eraikitzeko, ez? Beti aldarrikatu izan dugu, eskola publikoak hasi egin behar duela, zabaldu egin behar dela eskaintza, eta eskola publikoa izan behar dela benetan hezkuntza sistemaren ardatza. Eta, oraingoan ere hori aldarrikatzen dugu, beti aldarrikatu izan dugun bezala. Eta orain ere, legera begira, Euskal Hezkuntza legeari begira, uste dugu eskola publikoa izan behar dela hezkuntza lege horren ardatza. Aldarrikapena bai, baina jaia ere izango dena igande honetan, hain zuzen ere, esan dugun bezala, Euskal Eskola Publikoaren jaia Bastidan ospatuko delako. Lourdes Dimas, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta gogoratu, igandean bertan, saio berezia eskainiko dugula Hamaika Telebistan, Euskal Eskola Publikoaren jaiari buruz, gaueko 10:00 izango da. Nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren, edozein hiritar lehendakari. Hei, nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren, edozein hiritar lehendakari.
eta kulturari atea irekitzeko garaia heldu da, Irati Agirrazkoenagaren eskutik, pantaiaren bestaldetik. Eguerdion, Irati? Eguerdion, Leire. Bueno, igertzen hasia gara, ezta? Geroz eta festival, geroz eta jaialdi gehiago izango ditugula gurean, eta horietako bat, Gasteizko kalde arte izango litzateke, datorren ostiraletik aurrera izango delako. Hori da, bai, datorren ostiraletik aurrera, ekainaren 10-tik 12-ra bitarte, kalde arte Gasteizko kale eta plazetara itzuliko da. Gasteizko kale arte nazioarteko 16. erakustaldia izango da aurtengoa, eta, zuzeneko arten dinamismo eta energia hori berreskuratu nahi da bertan nolabait esatearren, hiriak berak, hau da, Gasteizek eskaitze dituen agertoki horiek sortzaile eta publikoarentzat eskuragarri jarriz. 30 konpainiek parte hartuko dute, 30 konpainiek erakutsiko dituzte euren ikuskizunak, eta guztira 56 emanaldi izango dira asteburu osoan, beraz goiz, eta arratzalde izango dugu Gasteizen, dantzaz, antzerkiaz, musikaz, performanceaz, gozatzeko aukeraz. Eta, nazioarteko emanaldi ez gain, edo nazioarte mailan nahiko erreferentziala diren talde ez gain, bertakoak ere, Euskal Kaleko arten, panoraman, esanguratsua diren konpainiak ere izango ditugu, ez? Adibidez, Deabru Beltzak egongo da, Max saria eskuratu zuena kaleko ikuskizun honenari, eta Hortzmuga teatroa ere izango dugu bere azkenengo ikuskizunekin. Agertokiak gainera hiriko hainbat guneetan banatuko dira, bai Andre Maria Zuriaren plaza nola ez, baina baita ere Floridan, Foru plazan, Arti museoan eta musika pasealekuan besteak beste. Eta batzuk aipatzearren, izan ere, esan bezala, programa nahiko zabala da, web orrialdean bertan ikusi dezakezu, kalde artean web orrialdean, baina batzuk aipatzearren izan bezala, ostiralean, arratsaldeko 9-etan Love Ladies on Fight izeneko emanaldia izango dugu, oso gomendagarria, duz kolektiboarena, eta egun berean bertan, gaueko 11-etan, Ogiak hizketan baleki, mamia kolektiboaren azkeneko lana, Josune Belez Mendizabal kazetari eta antzeslea bertan protagonista, eta kazetaritza performatiboa eskainiko dute emanaldi horretan. Larunbatean, Hortzmugaren bidearen amaieran ikusteko aukera izango dugu, eta baita ere Ahatik dantza taldearen ur izenekoa. Eta gau horretan, 12-etan, 11-etan barkatu lehen izan dudan, Senta ikuskizuna ikusteko aukera izango dugu, Deabru Beltzak eta Hortzmugak elkarlanean egindako. Eta igandean ere izango ditugu beste hainbat ikuskizun, adibidez, eguerdiko 12-etan, hemen gaude dena ondo izeneko ikuskizuna. Beraz, datorren asteburuan, ostiraletik igandera Gasteizko kaleetaz gozatzeko aukera izango dugu. Antzerki jaialdiak bai, baina musika jaialdiak ere ditugu, ezta? Geroz eta gutxiago falta da EHZ eta festivalerako, eta pizkanaka badakigu zein talde osatuko duten kartela. Bai, hilabete baino ez da falta, Euskal Herria zuzenean jaialdi hori hasteko, uztailaren 1-tik 3 egingo dena, horregaitik ez da, hilabete eskasean, Nafarroa beheran egingo da, Irisarrin bertan, eta apirilaren eman zituzten jakitera dagoeneko programan egongo ziren musikarietako batzu, Amorante, Delirium Tremens, Niko Etxart, Bilberi eta Espalak beste, baina azkenengo egunetan programazio horrek gehitu diren azkenengo iragarpen batzuk ere badaude, Sepultura, Atoem, Sofa Pasadena, Joseba Irazokieta Lagunak eta Fusible horietako batzuk esaterako, eta 26. urtea izango da aurtengoa, ez? Aurtengoa, edizio honen aurten DJ-ak edo ongo dela estena pizka bat girotuz jaialdian, ez? Bertan izango dira besteak beste Juanita Banana edota DJ Txako izenekoa. Eta, musikaz harago badakigu urtero Euskal Herria zuzenean jaialdiak bestelako ekintzak ere plazaratzen dituela, eta horiek ditugu esaterako, bertso musikatu dagoengo dira plazan, zirku akrobazia, dantza eta rap emankizunak, ez txaranga ere egongo da, eta urriaren 2an adibidez, horiez musikaz aparte, antzerkia eta umore ikuskizunak ere egongo dira. Aurrezalmenta dagoeneko irekita dago, webgunean bertan, eta urtero bezala, festivalak festivalen 100 laguntzaile ibiliko direnez, aurten ere denen beharra izango denez, lagundu nahi duenak aukera du webgunearen bitartez bere izena emateko. Eta jarraituta, ez? Izan ere hitzordu asko ditugu Euskal Herrian kulturarekin lotuta. Kantu eta hitza zikloa ere bueltan da, Iruñean. Aurtengoak zer ekarriko du?
ez dakit irati galdu dugun. Irati galdu dugu, hasi que saiatuko gara berriro ere berreskuratzen konexio hori, berarekin. Bai, moztu zaite. Bai, berarekin aurrera jarraituko dugu dena den, iratirekin konexio hori berreskuratzen saiatzen garen bitartean. Bai, hortxe dago Irati. Barkatu, Leire, bai, moztu egin zait. Zuzenekoaren gauzak, hori da. Bai, kantu eta hitza zikloa hasiko dela Iruñan hemendik aste batzuetara. Eta, esan bezala, gaur hasten da berez, baina astero, ostegunetan, ekainaren 23 arte, formatu txikiko musikarien emanaldiak izango dira, erraldoien txokoan izeneko, plaza edo gune espazio horretan. Iruñeko ekaineko kultur agendan jada finkatuta dago, zeintzuk izango diren ziklo honen protagonistak, eta izango ditugunak gaur bertatik hasita Mikel Urdangarin, Joseba Irazoki, Maite Larburu eta Peru Galbete. Emanaldi guztiak arratsaldeko 8:00 izango dira, eta sarrera librea da, baina hasi baino ordu bete lehenagotik eskatu beharko dira gonbidapenak. Eta esan bezala, ekainaren 2an, hau da gaur bertan, zikloa irekiko du Mikel Urdangarinek, 25 tur bira izeneko bere azkenengo bira hau Iruñera iritsiko da, errepertorio oso berezi batekin, bere ibilbide artistikoan, abesti esanguratsuenek osatutako esanguratsuenek osatutako errepertorio batekin. Hurrengo ostegunean, ekainaren 9an, Joseba Irazoki eta lagunak izango ditugu, badakigu Irazoki, gitarra jotzaile polifazetikoa dela, folka, roka, psikodelia, hainbat musika estilo eta mota landu dituela, eta instrumentuen esperimentazioa taularatuko du Iruñeko ziklo honetan. Datorren ostegunean ekainaren 16an Maite Larburu igoko da oholtza da, Crack da bere azken lana, eta bertan musika desberdinak entzungo ditugu, musika guztiak Maite Larburu konposatua dira, baita hainbat abestiren letrak ere, eta beste letra batzuen abestiak Arkaitzkano idatzitakoak dira. Eta horrez gain, Amua Antzeslanean Amua Antzeslanaren gidoitik hartutako esaldiez osatutako abestiren bat ere badago. Eta zikloari amaiera emateko, Peru Galbete kaleratu berri duen Beiratu diskoa aurkeztuko du. Esan bezala, ekainaren 23an, azken ostegun horretan. Musikari autodidakta eta improvisazio asko maite duena da Galbete, eta ahotsarekin eta irudiekin lan ingo du batez ere bere emanaldi honetan. 12 abestiz osatutako diska oholtzaratuko du, eta nolabait bera adierazpenetan esan duen bezala, diska honen bitartez bizitzari begiratu nahi izan dio, edo aurrez aurre begiratu nahi izan dio bizitzari musika eta improvisazio hauen bitartez. Hori datozen egunerako dauden proposamenak, gaurkoan ere bada bat, eta hori da Ama Eme liburuari buruzko solasaldia Gipuzkoan Andoainen, ezta? Hori da, gaur bertan arratsaldeko 7:00 Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkean izango dira Erika Lagoma eta Estitzu Fernandez, aipatutako liburuaren gainean berbetan, eta batez ere, liburuaren gaien inguruan, ezta, amatasuna eta feminismoa, edo amatasuna eta feminismoari buruzko testigantzak bildu dituzte bertan, amaren irudi patriarkal estereotipatu superwoman honetatik alde egin, eta bestelako ereduak mahaigaineratu nahi dituzte, ezta, eurek esan bezala, askotarikoak, rebeldeak eta kontraesanei nolabait uko egiten ez dieten ama hoienak, ez? Eredu zurrunetatik ere eredu zurrunetatik badaudelako beste eredu batzuk eta malguagoak izan daitezkenak ere. 13 lekukotasun bildu dituzte liburu honetan, eta bi aiten lekukotasuna ere bildu dituzte, hau da, aitatasuna nolabait feminismotik bizi nahi duten gizonezkoen kasu bi ere bildu dituzte liburu honetan, hoiei buruz ere arituko dira, eta Alaine Agirre idazlea izango da solasaldiaren dinamizatzailea. Beraz, esan bezala gaur, arratsaldeko 7:00 Andoaingo Martin Ugalde Kulturparkeko areto nagusian izango da hitzordua. Hori esek proposamenak eta agenda bete-bete eta beste behin ere, Irati Agirrazkoenaga, mila esker. Eskerrik asko zeuri, Leire. Eta badakizue, ostegunero legez hitzordua duzuela Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8:00 eta 4:00 baita gaueko 10:00 ere, musika zuzenean saioarekin. Gaurkoan zer dakar, hori galdetuko diogu, Koldo Otamendi aurkezleari, pantailaren bestaldetik, eguerdion? Eguerdion. Zein da gaurko menua orduan?
Gaurko menua Bonberenea ekintzak zigiluaren 20 urteak dira. Bonberenea etxe okupatuaren diskoetxea edo zigilu alternatiboa da honakoa, eta esan bezala 20 urte bete ditu, eta denbora tarte honetan 110 disko edo referentzi kaleratu ditu. Bada zerbait. Bada. Gainera autogestioa ardatz izan da, ezta? Beraiek egiten dute dena, aipatu duzu zigilu horrekin kaleratzen dituztela, hainbat taldek beraien diskoak, zenbat eta zein motatako taldeak pasatu dira bertatik? Esan daiteke aro ezberdinak izan dituela zigiluak edo plataformak, ez? Beraiek ez dute disketxe bezala kontsideratzen bere burua, plataforma bezala kontsideratzen dute, non hasiera batean Tolosa eta etxe inguruko taldeak publikatzeari ekin zioten. Hau da, Bonberenea etxe okupatuaren inguruan zebiltzen musika taldei irtenbide bat emateko sortu zen plataforma, eta denborarekin aro ezberdinak izan dituzte, eta garaian garaikoa talde batzuengatik o besteengatik egin dute apostu. Zentzu horretan aipatu daitezke Harrobi handi izan dela lehen disko atera duten talde askorentzako, eta bestetik ere, son handiko taldeek ere kaleratu dute diskoa Bonberenea ekintzak zigiluarekin, besteak beste, Anestesia bat, Zea Maiz, Eraso, edo gisako beste hainbat eta hainbat talde. Zigiluaren ardatza dena den bada, bertan daukatela, gaztetzean bertan daukatela grabaketa estudioa, ez? Bai, uste oso garrantzitsua dela ikusteko disketxearen o zigiluaren abia puntua edo behintzat garapena, ez? Bonberenea etxe okupatu handia da, areto bat egin zuten kontzertuak egiteko, 1000 kontzertutik gora egin dituzte urte hauetan guztietan, bada zerbait ere hori, eta gainera beste eraikinaren beste leku batzutan eraiki dituzte tailerra, oiotegia, zinema aretoa, eta besteak beste estudio txiki bat montatu zuten, bilduma bat egiteko, leku bat behartzutelako. Gerora etorri dira beste disko batzuk, eta beste estudio bat ere etorri da, 20 urte hauetan 2 estudio izan dituzte, bat txikia, lehen urteetakoa, orain bat askoz ere dotoreagoa, eta bide horretan bidai lagun izan dute Carlos Osinaga Txap, Lisabotaldeko musikaria besteak beste, baina soinu teknikari gisara ere asko ibilitakoa da, eta berak Bonberenean 200 diskotik gora grabatu ditu. Horrek errestu izan du musika taldeek aukera izatea bertan grabatzea eta Bonberenea ekintza zigilupean disko argitaratzea, beraz esan daiteke lotura bat egiten duela denarekin, ez? Horixe beraz, gainera aipatu duzu 20 urte 2 hamarkada bete dituela zigiluak, eta hori ospatzeko ere antolatu dutela egitaragoa dagoeneko. Bai, hori da, hemen azkenean ospakizunak zer hobe diskotxe baten o zigilu baten urteak ospatzeko zuzeneko emanaldi batekin egitea, ez? Eta kasu honetan erabaki dute asteburu honetan ekainak 4 larun batez zuzenean ariko dira Bonberenea ekintza zigiluko 14 musika talde. Batez ere azken urte hauetan diskoak atera dituzten taldeak ikusteko parada izango da, eta bide horretan esan daiteke azken urte hauetan ere uzta oso polita lortu duela Tolosako etxe okupatuak, eta 14 taldeariko dira, bakoitzak ordu erdiz joko du, atxaldeko 6tatik gauerdiko ordu batara bitartean egongo dira zuzeneko emanaldiak, eta gero Horariusen Brothersak disko jartzaileak ariko dira musika jartzen goizaldera arte. Esan bezala uzta ederra dago jotzen duten taldeen artean, talde batzuk aspaldiko partez bueltan dira agertokira, Tuz taldea bezala, Gernikako Tuz taldea bezala, 3 urte pasatxu ez dira agertoki batera igotzen, Adi taldea ere Tolosakoa, eta beraiekin batera azken garaian disko atera duten Rodeo, Arima, Giante, Oki de Farfalla, Lepora, eta beste hainbat eta hainbat talde. Baitxordu polita beraz asteburu honetarako ere, eta gaurko saiorako nola ez musika eta autogestioa ardatz, Bonberenea ekintzak zigiluarekin. Koldo Otamendi, mila esker. Mila esker zuei. Hauesek eguneko lerroburuak, eta tarte baten ondoren itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Ane Lindane umoregilea. Orain arte.
izan, baina ikusiko nuke guztautik, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Pasata, hemendik urteta zaberdin egongo fandangoa eta bombo Euskal Herri kongo auzotik hasita berdintasuna eskaintzan kalitate daku eredu honekin bumbap erantzun autosuperazioa modua sanazioa helburua eta bisortzea nazioan gure interakzioa aro globalean galandatzen bilatzen gean di espazioa barruko alean ideia sustatzen munduko sarean zabaltzea aro globalean galandatzen bilatzen gean barruko alean, musika sustatzen munduko sarean. Nik ez dakitu hendik haunditan, zen aiteten izan, baino baino nitzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guzti eda guztintzak. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta gaurkoan horretarako gurekin daukaguan elindane. Humoregilea, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Bueno, humoregilea, lokutorea, baita ere aktorea. Zuk nola definituko zenuke zure burua? Nire burua humoregile bezala definituko nuke. Osea, 21. mendeko humoregile gazte prekario bat bezala, horrexegatik sareetan, hori, gauzak egiten ditut. Ze gaur egun, hori, prekarioa balin bazara, sareetan egon marzara, bai ala bai. Bai, azken aldean gainera jotaki bilezara, ez da, monologoak egiten, despotorri izeneko ikuskizun batean, laster urte urrena ospatuko duzuena gainera Bilborroken, zer aurkituko dugu bertan? Bueno, lehenengo azaldu behar dugu, karo, hau dala ibilbide osoko, urte osoko baten urte urrena. Raquel Torres eta biok elkartu ginen, eta biok sortu genuen despotorri izeneko ikuskizuna, humorezko ikuskizuna, bertan berak monologo bat botatzen du 45 minutukoa, eta gero nik beste bat, eta horretaz aparte sortu dugu guk dakigula behintzat Euskal Herrian dagoen lehenengo open mic non emakumeak lehenesten diren, emakume humoregileak lehenesten ditugun. Eta, karo, hori ikusita, urte oso bat lan hau egiten, eta, zergatik ez esan, baina honetan aintzindariak izaten ari gara. Osea, Bilbon ez zegoen open micik eta are gitxiago emakumezkoena. Eta Euskal Herrian guk dakigula ez da ere ez. Eta esan du, hau ospatu beharra dago, eta horregatik ekainaren 16an 8:30 Bilborroken egingo dugu despotorre erraldoi bat, eta bertan izango gara Raquel Torres eta biok. Horretaz aparte beste bi humoregile gehiago izango ditu gurekin, Divina Komedia, Drag Queen eta humoregilea, eta Maider Lazkano, Iruñatik datorren humoregile ikaragarri on bat, eta honetaz aparte pole dance espektakuloa izango dugu bebai, eta bukatzeko pintxada bat izango dugu kabareten. Bueno, osotua izango dela azkenean, ez? Denetarik egongo dela bertan. Dena den, aipatu duzu ez, emakumeak zaretela guztiak, humorea jartzen duzuela lehen lerroan, baina oraindik orain, 2022 urtean, bada, pentsatzen duenik, emakumeek ezin dutela humorerik egin, zer deritzozu? Bueno, hasteko, ez jakintasun handia erakusten du horrek, ze betianik egon dira emakume humoregileak, nahiz eta ez izan gaur egun ditugun humoregile horiek bezala, edo beste humore mota bat egin, betianik egon dira. Ez dakit Lina Morgan, kasu bat jartzearren, ez da behar bada nik gustakoen dudana, baina hor bazegoen eta betianik egon dira, ez? Eta gaur egun, beste humore mota bat egiten hasi gara, aspaldianik ere bai, ez, estatu batuetan, aspaldianik egon dira emakume bakarrizketalariak, eta, zergatik asko uste dute emakumeok ezin dugula humorerik egin, matxismoak gauza asko bezala, debekatu digun esparruetako bat, erridikuloa egitea da, debekatu digun esparruetako bat. Emoten du emakumeok ezin dugula erridikuloa egin, eta erridikuloa ezin baduzu egin, zaila da humorea egitea. Baina, kate horiek kendu izan ditugu eta erridikuloa egitea goaz. Horregatik ikuskizunaren izenare, ez da? Bai, noski bai ez, despotorratzera goaz.
Dena den, zure bakarrizketak ezagutzen ez duen norbait baldin badago, gaurkotasunez beterik daude, ez? Egunerokotasuneko gaiak, albisteak jorratzen dituzu, humorearen klabe horretan. Adibidez, etxe bizitzaren alorra, ez? Aste honetan albiste izan da, ez? Eta azken asteotan ere, adibidez Bilboko hiriburuan 2 etxegabe hil direla, etxegabetzeek ez dutela frenorik, batartean funtsputreak daudelako jendea beren etxetatik kaleratzen. Zein irakurketa egiten duzuzuk? Zein egoeratan gaude? Bueno, argi eta garbi dago, etxe bizitzak eta jabetza pribatuak pertsonen bizitzen eta eskubideen gainetik jartzen direla, osea, jabetza pribatuaren eskubide hori gainontzeko eta oinarrizko eskubideen gainetik jartzen da. Eta hauek tira ondorioak, ez? Karo, imaginazazu, hori, nik erosten dudala munduko insulina guztia, edo edozein medikamendu, baina insulina jarriko dugu adibide bezala, eta gordetzen dudala nebera batean, eta hor daukat nik insulina gordeta, kadukatu arte. Jendea hilko zen, ze insulina behar dute. Baina ondera insulina da, nik erosi dut, nik nahi dudan egin dezaket horrekin, ez. Eta gainera jabetza pribatuak izateak, zera, esango dute, responsabilitate batzuk dakartza, ez? Ezin dozu etxe bat izan urrustuta eta abandonatuta. Eta, hemen gertatzen ari dena hori da, azken finean Bilbo postalezko Bilbo honetan jabetza pribatuak pertsonen bizitzen eta eskubideen gainetik, oinarrizko eskubideen gainetik jartzen direla, eta hauxe da gertatzen dena. Etxe bizitzak behar ditugu, beharrak dira, bizitzeko behar ditugu. Eta hauxe da gertatzen ari dena Bilbo honetan, ez? Azken finean, hau bai, estrategia baten ondorio bat da. Testu ingurutan gauden ere, ez? Geroz eta erosalmen gutxiago daukagun testu inguru batean, ez? Eta batzuetan ahazten dela, hori etxe bizitzarako sarbidea eskubidea bera ere dela. Bai, alaxe da. Alaxe da, bai, testu inguru horretan, nahiago dugu kalean dauden txiro horiek hiltzea, nahiago dugu pertsonak kanporatzea txiroak direlako, eta azken finean ez ditugulako gure postalezko hiri honetan nahi, hori da testu ingurua, ezin ditugu etxe bizitzak erosi, baina etxe huts pila bat daude Bilbon. Oraintxe bertan ez daukat zenbakia, ez daukat kopurua hementxe, baina pila bat eta pila bat eta pila bat ditugu Bilbon hutsik. Bai, horren arira, okupazioaren arira egiten da kriminalizazio handia, hori zer salatu izan duzu zure monologoetan, ez da? Baita ere nola handitu den alarmen salmenta hori, zeri erantzuten dio guzti honek? Bueno, azken finean, esaten ari garena, ez? Osea, etxe bizitzarena eta etxe bizitzarekin egiten ari den negozio guzti hau, kapitalismoaren arpegietako bat da. Eta, alarmen salmenta beldur estrategia baten barruan dago. Beldur estrategia horren barruan ere bai, desokupa eta alako enpresa hauek negozio egiten dute, eta negozio handia egiten dute. Osea, izan ere jakin badakigu, alarmak jartzen dituzten enpresa hauek, beldur hori sortzen dutela pertsonengan, alarmak jar ditzaten, eta jakin badakigu, neonazien enpresa hauek beldur horretaz baliatzen direla, haien negozioa egin ahal izateko, horretaz hauekin gertatzen dena da, ez dutela lortzen, normalean gehienetan askotan ez dutela lortzen okupa kanporatzea, ordea ilegaltasunetan ibiltzen direnez, kontratatu dituenak arazo legaletan sartzen da, eta haiek bere diruarekin geratu dira, klaro. Etxe bizitzari buruz luze hitz egiten duzu zure monologoetan, baina ardatza esango genuke feminismoa dela, ezta? Bai, ni feminista naiz, eta imaginatzen dut bizitza osoa ikuspuntu horretatik ikusten dut dela, orduan behar bada, edo momentu honetan gehien ateratzen zaizkian gaiak feminismoarekin zer ikusia daukate. Bai, esaterako duela gutxi onartutako bakarrik bai da bai, ezaguna den lege hori, ez? Sexu askatasunaren lege horri tiraka, eskuineko sektorean askurea sortu duena, behin eta berriro, ez? Gertatzen dena horrelako gauzak, horrelako aurrerapausoak ematen direnean, nola ikusten duzuzuk egoera? Begira, esango dizut gauza bat, ziurrenik mutil batek sekulare esango ez lukeena. Ezin dut irakurketa, ezin dut hausnarketa sakonik egin, oso azaleko irakurketa egin izan dudalako soilik bai da bai lege horri buruz. Eta gustoko esatea, ez dakit oso ondo. Baina hori bai, azaleko irakurketa horretatik atera dezakedana da batetik askotan gehiagizko joera dekogula ez dakit autoritateetan eta horrela arazo hauek haien esku guztera, eta badanok dakigu zer nolako justizia patriarkala dagoen
herri honetan, eta zer nolako jarrera izaten duen polizia komisaldegian zeo zer salatu behar duzunean, eta are gehiago, ez dakit bortxaketa bat, edo nolako eraso sexistaren bat salatu behar duzunean, orduan, haien esku ustea ere bai, ez dakit nik nire sakonago irakurri barri izango nuke, ez? Baina ikusita, zer nolako azkurea sortu duen hainbat sektoretan, esate dut, zer ondo gongo da. Abortuaren legea ere hortxe dago, ez da? Hori bai, hori hobeto irakurri dute. Hobeto irakurri duzu, batez ere, hileko mingarria dutenei baja aitortza horrek sortu duen arrabotza ere, ez? Bai, karo, hemen nik, hau atera esanean bi gauza ikusten nituen, eta aspalian nik monologoren batean aipatzen nuen gai batzan, moten du, badago feminismoaren sektore bat, badago feminismoan sektore bat, sektore txiki bat, baina nahiko nazkagarria, esaten duena, mina sentitu behar dela, mina bizitzaren parte behar dela, zergatik ez, minarekin bizi behar garela, eta, minaren aurrean makurtu behar garela, eta onartu behar duzula, bizitza puta mierda bat izango dela betiko, ez? Eta oso larria da. Oso larria da, ze azkenean da, erreproduzitzea diskurtso hori, bai matxismoaren diskurtso hori, hilokoak mina sortzen dut, listo. Aguantatu zaitez, ez da inbesterako izango. Diskurtso hori erreproduzitzen dute, baina gainera mistizismo bat emonez eta feminismoarekin lotuz. Eta oso arriskutsua da, ze minak guztiz mugatzen bazaitu, bizitza egitera mugatzen bazaitu, etzara askea izango, eta feminismoak emakumeon askatasunari buruz hitz egiten du, ez? Nik dakidala behintzat. Orduan, karo, hau oso larria izan daiteke, ze min invalidante honen atzean, gaixotasun larriak egon daitezke, endometriosia eta gauza hauek adibidez, ez? Eta, aurrera pausu bat dela iruditzen zait, ikaragarri ona, baina ea hurrengo pausua endometriosia eta lako gaitzak gehiago diagnostikatzen diren, ze guztiz infradiagnostikatuta daude, eta ez dezagun sekulare onartu eta ez dezagun sekulare normaltzat hartu minarekin bizitzea, ez, zingara minarekin bizi, ez da normala mina izatea. Bai, erromantizazioa ditzen diozu horri, ez, hilekoaren erromantizazioa. Bai, hilekoaren erromantizazioa, amatasunaren gehiagizko erromantizazioa, eta, gai horiek ikutzen ditut eta nahiko, bai, askura sortzen dute gai horiek ere bai. Baina ez bakarrik matxismoaren inguruan, ez? Emakumeen artean ere sortzen dute askura edo nola ikusten duzu egora? Bai, noski, matxismotik kritika edo eraso edo irain pilo bat jasotzen ditut, baina feminismoaren sektore horretatik ere bai. Azkenean dira gai nahiko tabuak eta normalean jendeak ez ditu halako fribolitate honekin jorratzen, eta nik uste dut oso interesgarria eta oso beharrezkoa dela gai hauekin ere bai apurtxuet fribolizatzea ikusteko, behar bada ez direla hain dramatikoak eta behar bada ez direla hain romantikoak edo eta hain idealak, eta amatasunaren zera honekin hori esaten nuen, ez? Utzi ja behingoz haurdunaldia eta erditzea erromantizatzeari, azken finean gorputzaren prozesu biologiko normalak dira, kaka egitea bezelakoxeak, eta kaka egitea ez dugu erromantizatzen, erromantizatu beharko genuke behar badapur bat, edo. Eta, horrekin, asko eta asko eta asko aserratu ziren. Beraz, zure helburua ere bada askura hori eragitea, ez? Azken finean muturrera eramanez, jarduera edo pentsamendu batzuk, ideia batzuk, humorearen bitartez, zure helburua edo helburuetako bat bada jendea pentsaraztea, hausnartzera eramatea? Bai, azken finean nik hori, gaurkotasunean murgilduta nago, eta oso pertsona politizatua naiz, horrela ulertzen dut behintzaten helburua, eta gauzak ikuspegi horretatik analizatzen ditut, hausnartzen ditut, eta nire ondorioak ateratzen ditut, ez? Lagunekin hitz egiten, pentsatzen, irakurtzen, eta ondorio horiek ateratzen ditut. Eta batzutan konturatzen naiz, oso beharrezkoa dela, konturatzen naiz, hausnartzeako orduan halako paralelismoak eta sortzen ditu dela, eta oso divertigarriak izan daitezkela, batez ere, horrela azaltzen dituzunean, ez? Eta iruditzen zait oso interesgarria eta oso beharrezkoa batzutan erabiltzen ditugun pentsamolde horiek apurtzea, ez? Hori adibidez, amatasunaren gehiagizko erromantizazioa, nik uste dut
badaudela hor gauza batzuk apurdu behar ditugunak, gure diskurtsoetan barrena, gure diskurtsoetan daudenak eta apurtu behar ditugunak. Transfobia beren gaia ere jorratu izan duzu. Ez dakite agian izan den bideorik ikusiena. Bai, viralizatu gintzen, baina flipatu nuen horrekin. Azalduko dugu pizka bat, bideo horretan edo monologo horretan zuk esaltzen duzu transfobia, paralelismo bat egiten duzu transfobiaren eta euskal identitatearen aurka agertzen diren argumentuen artean, ez? Zin punturaino konparatu gaitezke? Ba, nik uste nuen hau oso paralelismo ez dakit infantila zela, ze txikitatik edo oso gaztetatik paralelismo hori ikusten nuen, ez? Noski, oraindik transfobia eta transgeneroen gaia etzegoen hainpinpilean gaur bezala, eta ez neuzkan irakurketa askorik eginda horri buruz, ez zegoelako informazio gehiagirik, baina nik esaten nuen, ni naz espainola, ni Euskal Herritarra naiz. Eta berdin dio nerenan txartelan zer jartzen duen, ni Euskal Herritarra naiz eta kito. Eta gauza bera esaten nuen, pertsona hau, ni ez naiz inor gizona edo emakumea dela esateko, bera gizona edo emakumea baldin bada, izango da, eta listo, ez? Eta, gai hau monologo batean azaldu nuen, esan ez, behitu zeinen mingarria den guretzat, espainola zarela esaten digutenean, imaginazazue zeinen mingarria izango den emakumea den pertsona batik gizona dela esatea, ez? Eta, ostra, ezker abertzalearen erdia, ikaragarria aserratu zen direkit. Beste erdia ikaragarri maiten ninduen, baina erdia ikaragarria aserratu zen. Eta nire helburua, monologo horrekin, gertatzen dena euskaraz egin nuela, baina helburua zen bi norantzko horiek kontuan hartzea, ez? Batetik, emakumea bazan, emakumea zara eta kito, berdin dio zure txartelan zer jartzen duen, baina bestetik, bai ulerzazu nire argudioak, ez? Nire naz espainola eta listo. Arrabotza sortu zuen beste monologetako bat izan zen Itunpeiko eskolena, segregazioarekin lotura zuzena egiten duzuna, ez da? Bai, hori gainera izan zen, igo nuen bigarrengoa, baina, gero Twitter kontu atera nuen eta berriro igotzen hasi nintzen, beraz, baina bai, hori izan zen grabatu nuen bigarrena. Eta, ikaragarria izan zen izan zuen, hori ez, erantzuna, eta, nik hau oso hurbiletik bizi izan dut, gurasoek ikastola batean sartu ninduten, eta nire monologoetako baten esaten dut, ikastolak ez dira baztertzaileak, nire ikastolan moroak, hijitoak, egoamerikarrak, ez zeuden bazterturik, ez zeudelako. Eta nire hau baztertutan nengoen, ikasteko arazoak dituen pertsona bat naizelako, gurasoek matrikulak ordaintzeko arazoak zituztenean baztertzen dituzten, ikastolak ikaragarri baztertzaileak dira, eta euskararekin eta hezkuntzarekin negozioa egitea guztiz debekatuta egon barko lirateke. Honekin ez dut esan nahi, ez dudala errekonozitzen ikastolek egin izan duten bidea, euskararen alde eta euskal hezkuntzaren alde, baina behintzat hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, ez dut esan nahi Nafarroan, ez da iparralden ere, errealitatea oso bestelakoa da bertan, behintzat hemen ibilbide hori bukatu da. Eta orain, gure borroka izan barko litzateke Euskal Eskola Publikoaren alde, zertatzen da. Nahiago dugula gure semea dugu gure alaba, hijitoekin ez egotea. Eta nahiko arrazistak dira ikastolak, eta nahiko baztertzaileak. Gai guzti hauek eta gehiago jorratzen dituzu ere monologoetan, askurat sortzen dutenak, tabuak hausten dituztenak, eztabaida pizten dituztenak ere, honek guztiak ekarri du, baita ere aipatu duzun sare sozialetan presentzia handia duzula, batzutan badirudi ezin direla bata bestea gabe ulertu ez, haterrak eta sare sozialetan egoteak, zer nolako mezuak bidaltzen dizkizute, zer nolako mezuak jaso dituzu? Nik hasteko nire haterrak ikaragarri maite ditut, ditut munduko haterrik onenak, eta mota guztietako mezuak, nik uste dut bi hater mota ditudala esango nukelen aipatu ditugu, ez? Feminismoaren inguruan dabiltzan emakume batzuk, haterrak izan daitezke, hori amatasunaren kontu honekin, edo kopa menstrualarena, hor bota zizkidatenak, mikago enzoz. Eta, horiek badira sektore bat, ez? Eta gero bestetik dauz fatxak, los fatxones. Eta horiek oso divertigarriak dira, asko maite ditut. Tanetarik esaten didate. Nik uste dut nolabait asko sumintzen direla nire, imaginatzen dut, hori izan daitekeela, nire izkerarekin, nire gauzak esateko moduarekin,
bideoak bebai oso harinak dira, nik uste dut hori asko sumintzen dituela, eta nik uste dut haien aserraldia edo gestionatzeko oso modu infantila dutela. Nik imaginatzen ditut haien etxeetan horrela eta horregatik iazten diate. Eta, bueno, badanetarik eta asko gustatzen zait, oindala ez asko, igo izan nuen euskarazko monologo bat, eske gainera tontuak dira, nire monologo guztiak ikusten dituzte. Hainbeste aserratzen bazera zergatik ikusten dituzu, jode. Nik adibidez, Dani Estebe sareetan jarraitzen dut, baina ezin ditut bere bideoak ikusi, ez dut aguantatzen, jode. Bueno, hauek danak bideo guztiak ikusten dizkiate, eta euskarazko baten idatzi zian batek, no se te entiende nada, sácate la polla de la boca. Eta erantzun nion, sacarme la polla de la boca, jamás. Asko divertitzen naiz haiekin. Azkenean zuk ere, ez duzu emakumearen estereotipoarekin bat egiten, ez? Eta agian horrek gehi, esaten duzun diskurtso feminista horrekin lotuta, ez? Pizten du beraien. Bai, buruak ez da egiten die. Bai, gainera, ulertzen dut, azken finean interneten dauzen pertsonak direla, behin baino ez dute irrealitatearen edo virtualitatearen muga hori igaro, eta txorrada bat izan zen, behin idatzi zidaten kartel batean, rotuladore batekin, hija de puta, muereteko la tercera dosis, txertoen aurkakoak edo negazionistak izango ziren, eta bueno... Ez pandemiaren garaian ere ibili zinen horreiotake, ez? Zientziaren arlotik fake news guzti horiek gezurtatzen. Karo, eske ni gainera hortik nator, ni irratsaio zientziarekin zerikusia zuen, edo, pentsamendu kritikoarekin zerikusia zuen irratsaio bat egiten nuen, eta hortik nator. Orduan, nire monologo askotan, gai horiek jorratzen ditut bai, ez? Orduan, behin baino ez dute muga hori igaro, eta hala ere divertigarria izan zen, halako gauza simboliko batean geratu zelako bai, eta gainontzekoak hori interneten dauzen pertsonak dira, orduan guztiz inofensiboak direla esango nuke, bai? Potatzen dituzten mezuak larriak edo lodiak izan daitezke, baina ez dira urrutirago joaten sekula ere, eta badakit hori ez dela gertatuko. Aurrera begira, ez? Ekainean itzordua ikuskizun horren urte horrenarekin, eta hemendik aurrera zer zin proiektu gehiago izango dituzu eskuartean, non ikusiko zaitugu? Eskezakit, saiatuko naiz toki guztietan egoten. Printzipioz gure asmoa despotorrearekin jarraitzea da, gure open mikarekin jarraitzea da, despotorropen izeneko open mikonekin jarraitzea da gure asmoa, eta, oraintxe bertan, ETB baten, Gazteako berlehiaketan, banago bebai monologo laburtsuak egiten, eta emetik eta ara ibiliko naiz, esike bakizu, ekainaren 16an 8:30 Bilborroken, sarrera 7 euro. Promoa eta guzti, hemen utziko dugu beraz elkarrizketan, Lindane, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, gonbidatzeagatik. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara solasalderekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Ibon Meñika, orain arte. Gaur etorriko altzara. Eta gauean? ¿Te gusta? Vamos. Let's go. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila, aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika, honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, jakin bazenu zure bihurri opegi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan, bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan, suzko erroberak bihurtzen gara, suzko erroberak gauaren babesean. Damuaren mamuako zenki esan zuen,
Pentsatu zazue ondo arauak eutxi baino lehen. Zuzena okerra zuzen, hemen ez da inor libratzen. Noizean behin, besoak zabalik, aizea zalean adrenalina zainetan. Jakin bazenu zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, aizea zalean adrenalina zainetan. Biotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan. Suzko errobera bihurtzen gara. Suzko errobera gauaren babesean. Ez dago gerorik ez, egin gabekoagatik baino eginagatik, damutu gaitezen. Suzko errobera bihurtzen gara. Suzko errobera gauaren babesean. Suzko errobera. Suzko errobera. Gauaren babesean. Pues izan gara talde bat, kosta zaiguna pila bat lehen diska ateratzea, zen lehen diska atera genuen 2017an. Maketa atera genuen 2016an, ez? Aurretik bertsoa jotzen genituen eta bertsoa jotzeaz pila bat gozatzen genuen. Eta orduan ez genuen gure musika propioa ateratzeko beharrik ikusten. Niretzako kaleratu duana, disko bada, bai, trikiko disko bada, baina niretzako dira nik urtetan zehar egindako abestiak, baina beti berdinak gertatzen ditean. Egiten dituen, eta edo ahaztu, edo gerora ez zitzaizkidan gustatzen, edo ja uzten nuen. Bastardik zen musika estiloa, lehenengo aldiz entzuten duen batentzat izan daiteke pixkat folklorikoa, bero oinarria pixkat igual zelta edo irlandar doinuetan egon daiteke. Nik uste dut gero eta gehiago ari garela pixka bat rock radikal baskoaren sustraiak hartzen eta nahasten pixka bat melodia edo harmonia horiekin. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez.
Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Egunero legez eguneko solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Ibon Miñika, eguerdion. Hala, nekarri. Bueno, azteko hasiko gara Jon Iripen epaiketari buruz hitz egiten, badakizue oso mediatikoa izan dela prozesu guztia, emaitza ere mediatikoa izan da, eta epaimaiak Jon Iripi eman dio arrazoia, Merger Datogerrianen aurka difamatzeagatik egindako auzi horretan. Auziaz ez dugu hainbeste hitz egingo, bai ordea sortu duen erreakzio sokari buruz, izan ere ikusi dugu, ez? Nola jendea txalotzen egon den, posarren ere ikusi dugu epaiketaren edo ebazpen honen ondotik, zer egozten diozu zuk hau eta zein punturaino, ez, izan daiteke arriskutsua? Bueno, bai, eskerrik asko zen, eta ni ez naiz epaia, ez dakitzen nola izan den prozedura guztia, ez naiz bertan egon, ez naiz emakumea, orduan, ezin dut horrelako epaitegirik egiten, edo egin, zen eta azken finean, ez dakit benetan segertatu egin dan, ez da? Eta horretarako, nik aurre ikusi egin dudanean, edo jaiki egin dudanean, eta ikusi egin ditu dudanean zare sozialak eta nire bertokoak, ez da? Nola txalotu egin dute horrelako prozedura eta nola zen izan den emaitza, klaro, nik pentsatu dut, baina benetan zeri buruz hitz egiten ari garen, ez da? Gaude kasu konkretu bati buruz hitz egiten, ez dakigula ziurrenik zer gertatu egin den, nik ez dut esaten, ez da? Nolako ezatzarrerako, baina bai, askotan horrelako kasuak ematen direnean balio zaigula deslegitimatzeko hainbat lege, deslegitimatzeko hainbat diskurtso, deslegitimatzeko baita ere mugimendu feministari eta are gehiago gauza pertsonal bat izango balitz bezala. Gaude hitz egiten, ez da, pertsona konkretu bati buruz eta gainera diruduna, oso diruduna dekona, diru asko dekona, eta gainera ez dakit noren erreferentea den. Gainera ikusi beharko genuke ez da bere bizitza edo historiaren bizitza, ez da, zen eta, hombre, Johnny Depp dauzka denok bezala, eta hor nik baita ere ipiniko nintzatek, ez da, bere itzalak eta bere argiak, eta orduan, argiak eta itzalak baldin baditu, beste pertsona bat bezala, orduan. Ostras, gauza pertsonalera bidali eta ikusteraztea, begira zein arrazoia dekon, begira zer egin dion pertsona honek, begira, ostras, nik uste dut baita ere Johnny Depp iraman behar izan ditu bestelako prozedurak oso pertsonalak izan direnak, eta ez zegoen elkar lotuta bakarrik prozedura honekiko. Hori alde batetik eta beste aldetik niri batez ere. Beldurtzen hauena da horrelako kasu konkretuak erabiltzen ditugunean, hori deslegitimatzeko bestelako gauzak, ez da? Adibidez, eske baita ere emakumeok erabiltzen ditu horrelakoak entzun eta irakurri behar izan ditut, ez da? Nola guk ere erabili izan ditzakegu horrelako ez da, legeak edo horrelako bideak gure, ez da, batez ere, gure almen propiorako edo guretzako, ez da? Eta, bueno, benetan ez dakigu zer gertatu egin den, hori alde batetik eta beste aldetik da kasu konkretu bat. Ezin dugu kasu konkretu bat, ez da, generalizatu eta orokortu eta denontzako berdin eta are gehiago. Kontuz, nori ematen diogun jateari. Zen eta, claro, horrelako diskurtsoak oso baliagarriak dira, hainbat, ez da, alderdientzako, hainbat, sektorentzako, eta batez ere oso mingarriak diren, eta feminismoarentzako oso mingarriak diren sektorentzako. Kontuz horrelako epaitegiak egiten ditugunean, eta epaitegi publikoak egiten ditugunean, alde zarretik, bai, hasieratik, eta ez dakigulako zer gertatu egin den, eta gero emaitza jasotzen dugunean. Orduan, horrelakoak nik beti egiten dudana, prozedura horrela izan da, baina nik ez nintzateke sortuko inbeste emaitzean. Baizik eta diskurtso mailan non ipiniko dugun fokoa eta zergaitik hainbeste txalotu egin dugu horrelako
horrelako emaitza, nik ez dut oraindik ere ulertzen zer dan txalotzen duguna, ez da? Bueno, bai, ulertzen dut konektatzen garela, ez da? Referente bat daela, eta hortatik gure, ez da, referente gisa izan dugula aktore modun, eta mito bat erortzen dela, baina mitoak erortzen dira zenta pertsona garelako, denok pertsona garela. Orduan, bai gure itzalak eta gure argiekin. Bai, salaketa faltzuekin gertatzen den bezala, ez, batzuetan, badakigu salaketa guztien euneko 0,0 bat direla, baina bat bakarra ereltzen denean, ez, adibide gisa hartzen da, ez? Nik ez dut ez da, jadanik ez da hartzen, el 0,0 bat. Osa, nik ez dut ez da, bertan, zirrikitu horretan ez naiz ez da sartzen. Zen eta, zerbait historikoki, estrukturalki eta gizarteak demostratu egin gaituen zerbait da, gizarte matxista batean bizitzen garela. Eta da, gizarte eta eraikuntza ez soilik hemen gertatzen den zerbait, baizik eta munduen zertan ematen den eraikuntza bat. Orduan, niri bostasola 0,0 bat da, ze historikoki zenbat indarkeri jaso izan ditugun eta ze motatako indarkeria jaso izan ditugun. Horren dira, ez atara da joaten, ez da, justo nengoen nire ikasle baten, ez da, azkenengo graduko maiorako lana irakurtzen, eta zegoen adibidez mutilazio feminionari buruz hitz egiten. Eta men bakarrik Bilbon, 1000 emakume dauz mutilazio feminioa praktikatzen dena. Ostras, nola? Ordan ez naiz ez da sartzen 0,0 bat. Baizik eta ja, bakarrik dago justifikatuta dauden legeak eta dauden estrategiak, eta gaudela bizitzen historikoki, estrukturalki eta orain dela asko gizarte matxista baten. Horixe hausnarketa alde batetik eta epaitekekin lotuta gaurkoan beste albiste bat, Madrilgo Auzitegi Gorenetik datorrena, izan ere gogoratuko duzue Estrasburgok agindu zuela, Tristainen zigor hori berrikustea, eta Gorenak batzitu ez duela berrikusiko, hainbat argudio eman ditu, ikusiko dugu informazioa osatuko dugu jarraian. Errespetatu egiten dituela, ez? Epaitegien ebazpenak eta markadak pasa ditugu, entzuten, legea betetzeko dago. Bada, esaten duguna da, bete dezatela. Ibon, zer duzu esateko, hitz gutxi ez, behin eta berriro horrelakoak ikusterakoan, atsekabea ere egongo da inguruan noski. Bai, eta nera atsekabea areagotzeko arrazoia baina ez ditugu topatzen. Eta egoerak edo gertaerak aurra joan alda are gehiago. Ze azkenean, Xabierrek espetxe zigorra betea daukaia da. Eta hori, independentemente zer gertatu daitekeen, niote, oin sartzen gara honetan, ja espetxe zigorra betea eukingo luke. Argi dagoena da, gero ebazpen juridiko batek, nolabait ere, atzera ezina izango litzateke berentzako, baina beste batzuentzako aurrekari bihurtu ziteken. Eta hor dago benetako afera, ez? Eta estatu espainolak eta batez ere sistema judizialak horrela ulertzen du. Ez da lehenengo kasua gainera. Europako giza eskubideetatik eratorritako ebazpenak ez betetzea edo betetzeko zailtasunak sortzea edo atzeratzea eta horren ondorioz espetxe zigorrak areagotzea ez da lehenengo kasua ematen dena estatu espainiarrean. Zoritzarrez, sistematikoki egiten duen jokabidea modus operandia da. Eta maila batean dago justo errotua sistema judiziala zeren gainen eraikitzen den. Eta hor dago benetako eztabaida ez. Xabierren kasua gainera, emoten ari diesen gertaerak, badirela, entzutegi Gorenak bere burua babesten duela nolabait, ez? Betearazteko bitarteko izan beharko litzateke legitea onartzea, eta nolabait ere horrek maila baten ekarriko lukeen bestelako prozedurari jarraipen baten motea, eta hor nolabait ere oztopo bat jarrita, lehen esandakoa. Europatik eratorritako ebazpen baten aurrean nobaiteko oztopo bat jartzen du, ez. Eta hori, sistema demokratiko normalizatu baten logikan jartzen dugun elementua bezala kokatzen dana. Ez danean ez bapere normala, ez bapere demokratikoa, eta juridikoki gainera oso eztabaidagarri eta oso eskandalagarri izan beharko litzatekena. Baina benetan fondoan bestelako eztabaida hori dago.
horre badaude tortura kasu batzuk, badaude aplikatu izan direzenak beste kasu batzuegia da, honekiko baitere oztopoak jarri izanak zemortatako egoerak sortarazi nahi dituen, eta nolabait ere hor atzean dagoena da, izaera politiko dun gatazka baten ondorioak direnen gertaera horreri, nolabait ere gatibu mantentzeko nahi bat segitzeko asmoa daukola, eta entzutegi gorenak asmo politiko horretan funtzio oso argi bat betetzen duela. Eta gainera badakigu ze logika edo ze ikuspegi ideologikotik eta ze estrategikotik baitere markatua dagoen. Eta horren nolabait ere areagotzen du baitere larritasuna ez. Honen aurrean egiana da, testingurua baitere zemotakoa izan dan azkeneko urtetan, adibidez Xabierren atxiloketa zenean eta gaurkoan, ziurrenik Euskal Jendartearen baitan baitere ezberdina da. Eta horren maila batean, moten digun, kakotzen artean, esperantzako aukera bat, benetan, sozialki, politikoki, instituzionalki, bestelako eztabaida bat sortarazteko. Ze azkenean hemen, badago fundamentozko elementu handi bat. Eta izan da, status quo, eta inkluso lotu nezaken lehenko gaiarekin, status quo kolokan jartzen duen oro, sistema judizialak ze paper betetzen duen. Eta status quo mantentzeren aldeko jokabide baten alde, posizionatzen da. Eta ezbaian dagoen eztabaida hor dau. Norekin alderatu beharko litzateke, Estatu Espainiarraren sistema judiziala horrelako jokabideak Europaren testuinguruan emonez gero? Seguramente, gure ikuspegitik, gure ikuspegi eurozentristotik, nahiko demokratikotzat kokatzen ez ditugun estatuen pare jartzen ari du bere burua. Baina berdin zaio, helburu politikoa askoz ere, ez dakit ez, pixu gehiago hartzen duelako, baina eske orain dela 10 urte bestelako jokaera bat okin zuen berdina, Parauk doktrina izan zeneko jokabidearekin, atzera elkarri zigotzaiona, baina urteak pasau ala, noraiteko ez, desgaste hori, sama hori, espetxe zigor gehigarri hori, areagotu zuen. Hori da Espainia. Zerbait gaitzeko besti? Ez, honeko sonda saldo egin dago, baina bai paratzea, zentratzea berek aipatzen zuen, aldaketa horretan eta non gabiltzan. Eta egia da, eszenarioa guztiz aldatuta dago, eta nondik ikusten dugun, eta zen irakurketak egiten ditugun baita ere. Eszenatoki horretan baita ere da politikoki nola aldatu egin diren gauzak eta nondik ikusten dugun, eta ezak bereizketa horretan, botere bereizketa horretan, alde batetik ikusten dugu, orain bendik ere botere bereizketa horiek, eta suposatzen da, bai konstituzio horretan, hainbestek, gainarritzen eta esaten dutenek, ez dauela eta ez da ematen, baina baita ere horrekin lotu eta politikoki nola aldatu den eta nola ikusterazten den, badirudi urratzak eman dire, baina justo, gaur goizean geuden, beste mai batean, eta da, zemotatako olatu berriak etortzen diren. Eta horrekin lotuta, badirudi dela, estatu finko momentu honetan, zer ematen den, baina, gauzak aldatu aldira asko bi urtetan, Orduan, baita ere, paratu eta zentratu behar gara, eta aprobetsatu gauden momentuan gauzak aldatzeko, errebindikatzeko eta ikusterazteko bestelako olatuak ez etortzearren, batez ultraeskuinderreko olatuak etortzen baldin badira. Egia da, eta horregaz, eta bat etorrita, badago hor elementu oso neko azpimagarri bat, eta batez ere, botere zenbaitzuetan, batez ere judikaturan eta bestelako batzuetan, baina batez ere botere judizialean dauden noraiteko posizio, ez dakit ez, sendoenak, irmoenak eta ultraeskuinarra kontserbadorenak hor kokatzen dira. Eta batez ere bereziki gorenan, ez? Eta horren lekuko dire, eratortzen direnei batean baitat, ebazpen ze korte ideologikotik baitere begiratua dauden eta zelako sesgo ideologikotik indina dauden, ez? Eta hor nik uste baitere dara neko nabaria. Beste gai bati ere heldu behar digugu gaurkoan, kutsu politikoa ere baduena, San Ferminetara begira jarriko gara, geroz eta gutxiago falta dena, gogotsu egongo direna, baina aurten ez da txosnagunerik izango. Zergaitik, herri San Fermina plataformak salatu duenez, bertan bera utzi duela, Nafarroako hiriburuko jaietarako prezuen egitarau osoa, hain zuzen udalak txosnak beste gune batera, kanpoaldera jartzera proposatu duelako, baita ere ordutegi murrizketa, ez dira akordio batera heldu, eta azkenean jaiak bertan bera ustea erabaki dute, dena den bertan zigituko dute, aipatu dute, baina batez ere salatu dutena da udalaren kudeak eta traketza, eta jarrera zurruna entzungo ditugu. Herri San Ferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak aldezarretik bota gaitu. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu herri San Ferminak.
Ez zaio gustatzen bestelako jai eredu bat aldarrikatzea, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Programa hau bere horretan, bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori ze beraien salaketa eta beraien erabakia. Gogoratuko dugu baita ere duela aste batzuk Iturroman gertatutakoa, atxiloketak egon zirela, ertzainaren oldarraldia, beraz, aurrekariak ere badirela, ez? Zeri erantzuten dio zuen ustez, Maiaren horrelako erabakiak eta horrelako jarrerak? Herri mugimenduaren aurkakotzat jotzen dituzu zuek ere, beraik bezala? Ni guztiz, ez da? Zen eta, ostras, claro, badirudi txornak, da jaiak azken finean, baina ez, eske asko zer sakonagoa da, eta guri eta uste dut, eta askotan, hitz egin dut, zer egiten digun, ez da, Euskal Herriari zer egiten digun desberdin, eta badirudik, baina zer esango duenek, ez da, baina benetan, txosnak ematen duena da, herri mugimendua dago kulturarekin lotuta, eta baita ere dago politika gintzarekin lotuta, eta hori politika eta mugimendua egiten dago herri mailan. Ez da, adibidez, nik adibidez ez dut hainbeste, ez da, Nafarroako egoera ezagutzen, baina bai Bilbokoa edo bai nire herrikoa, ez da. Eta egiten dionak mugimendua eta egiten diona herriko jaiak, dira txosnak eta da herrikoak mugitzea, ez da. Egia da, tabernak daudezera eta baita ere, ez da, eta tabernat txikiak baita ere kontsumitu, baina hori da, nola guk, ez da, nola antolatzen garen baita ere herri mailan, ez da, eta beti ere dekogu aukera egunen osoan egotea, baina egotea espazio bat, ez da, espazio gune konkretu bat, non mugitzen garen don dagoen errebindikazioa eta herriak, jaiak okupatzen dugunak oso garrantzitsua dira. Eta justo manifestoan ematen dutena ez da bakarrik herria mugitzen da baizik, eta errebindikazioak baita ere mai gainean ipintzen duten, ez da, eta hor dagoen, ez da, txosnekin dagoen lotuta dira errebindikazio oso desberdinak dira. Txosna antirrazista, txosna ekologistak dauz, txosna feministak dauz, txosnak non errebindikazioak ekartzen dira, eta horrek ekartzen duena da kultura da errebindikazio eta oso desberdin egiten gaituen zerbait. Eta baita ere jaiari ematen dio politika gintza eta hor esatea bestelako espazio eta parte hartzeko bestelako espazioak. Claro, beti ere esaten dugu, nola sustatu partaidetza jendartearen artean. Egia da, claro, pentsatzen baldin badegu modu esanzuntzu baten partaidetza eta jaia, ongi, baina da modu bat eta modu benetan parte hartzen duguna, bai. Igual, txosna edo konpartzetan parte hartzen dugunak, baina baita ere kanpoan geratzen garen, orduan. Da, momentu bat oso giro garrantzitsu bat baita ere jaierako eta baita ere mugimendu eta kulturalarako. Niretzako da guztiz herriko mugimendu baten kontra dagoen estrategia bat eta oso argi ikusi egin dena eta da kanpoan ipini beharko dezenukete. Txosnak izan beharko lukete eta nik konparata Bilboko egoerarekin erdigunean ipintzen dugu eta gainera adibidez Bilboko egoera da beti ere da udaleraren kontra eta ez kontra, ez da baizik eta errebindikazio modun ekartzen ditu hainbat, ez da, diskurtso, errelato, ez dela beste modurik ez legoki izango lekurik, orduan oso garrantzitsua izango litzateke horrelako espazioa jarraitzea, ez da, eta nire, ikusi egin dudanean gaur goizean, pena handiz pentsatu dut, eta beti ere da noraino helduko gara horrekin, ez da. Eta igual Nafarroan ez da inbeste, baina adibidez Bilbon bai oso garrantzitsuak dire. Adibidez, konpartzak. Politikarekin eta aldarrikapenekin txosneak eta txosnaguneak duten lotura zuzena, ez? Eta bertan parte hartzen duten guztiak, parte hartzen dutelako urtean zehar eta egiten dutelako milaka ekimen, milaka hitzaldi, ez? Eta datzen dagoen lan hori guztiaren adibide txiki bat besterik ez direla txosnak, ez? Bai, ni bat nator eta ari antropologiko horretatik tiratu da, ez? Hor galdera bada, jaiak esan dezagun norenak diren, ez? Eta hortik tiratuta jaiak jenderenak, herritarrenak, hiritarrenak dira. Eta horren arabera, ez? Nolait ere, komunitate baten, une batean gauzatzen diren nolaiteko elementu daude. Eta komunitate horrek dituen, ezin egonak, aldarrikapenak, protestak, egiteko moduak eta barrak, nolaiteko esposatzen dituen espazio bat da jaiak, ez? Eta ikusten ari garena da, seguramente, hainbat jaietan eta hainbat jai batzordetan, konparsetan, txosnagunetan eta barri joan izan direzenak, hainbat eta hainbatek eukin dute azkeneko urteetan noriteko bildur bat, eta zan pandemiak zelan bait, ebai edo ez, moztu egin izan duen egoera bat, gero ondoren ze egoeratan aurkit gintezken
bildur hori, ez. Batez ere, zoritzarrez, konkista asko, lan askoren ondorioz egin bezen direlako baite jaien testu inguruan, eta 2 urteko noiteko geldiune horrek sortara zezaken noiteko bestelako jokaera batzuk edo bestelako joera batzuk baitere berriro gailentzeko asmoa, ez? Eta mailak, uste dut, logika horrei irantzun izan diola, ez. Eta gero nik uste dut dagoela bigarren eztabaida bat, batez ere hirietan edo hiriburuetan, eta apurtxu bat ja dimentsio edo eskala asko zer handiago bat daukatena da, jaiak gero nola kudeatzen dira, ez? Eta hor dago baitere eztabaida bat, dago talka bat, dago tentsio bat, ez? Eta da, eta adibidez, Herri San Ferminek baitere aldarrikatu dute, ez? Proposamen ezberdinak egin izan dituzte, egon izan direzen egoeren aurrean, nolabait ere egokitzen asmatzeko eta oreka bat topatzeko. Danok daukagulako, jai ez disfrutatzeko eskubidea, deskantzatzeko eskubidea, ez dakit, ez? Egoera ezberdinak emoteko eskubidea denbora berdinean. San Ferminen maila birritan baino ez da bildu, eta gainera nahiko entzungorri izan diete egin izan dituzten iradokizun eta proposamenei, ez. Eta horren atzean nolabait ere dagoena da, kasu honetan udal gobernuak, nolabait esan ulertzen duen jaien kudeaketan nori dagokio. Eta bere ustea argi dagoena da, udal gobernuari dagokiola erabakitzea nork eta nola kudeatzen dituen jaiak. Eta hor dago baiteko tentsio bat. Eta Bilbon, adibidez, zantzuiek baitere somatzen dira, ez? Eta noite potere kontrapotere logiko hori baitere emoten direnak, ez? Eta nik uste dut, eztabaida ez da bazterrekoa, ez da bigarren mailako eztabaida bat. Uda osoa eukingo dugu hemendik aurrera, jende asko pandemiaren ondoren eukingo du, espazio zabaletan, jende ezberdinegaz interaktuatu, kulturaz disfrutatu, bere aldarrikapena plazaratzeko guneak sortzea, eta nolabait ere aurrikus dezakeguna da horrelako jokabideak zemotako ikuskera ekar dezaketen zenbait gobernutatik. Batez ere, kontu hartuta, San Ferminek, maila batean, txupinazo, guztiontzako txupinazo bat ere badirela jende askorentzat, eta orduen, eragin bat ukin dezak, eta batez ere Nafarroan, San Ferminetan ardezaken jarrera bat, gero beste hainbat herrietan baitere igerri daitekelako, ez da arriskua dago. Aurrekaria izan daitekela, ez, etorriko denaren arira. Amaitzen joan behar gara, baina lehenago, ingurumenari buruz ere hitz egingo dugu, izan ere, aste honetan beste albiste baten berri izan dugu, kezkagarria tartean, uraren agentziak oniritzia egin diolako enpresa pribatu batek egin nahi duen proiektuari. Proiektu hori da beste zabortegi bat eratzea, Lezaman, Ganguren mendiaren magalean zuzen ere, 40 hektarea izango lituzken zabortegi hori, 55 futbol zelai bezala izango liratekena, imaginatu ezazu Zaldibarkoa, baina 2 aldiz. Hori izango litzateke, eta dagoeneko lehen oniritzi hori badauka, ez? Nondik gatozen ikusita, ez? Kezkarako aukera edo parada badago, ez? Nola ikusten duzu, ez dakit nola maituko den momentuz, oniritzi bat besterik ez da, ez? Baina hemendik aurrera, aurkakotasunak eta aldekotasunak egongo dira, ez? Txostenak, ingurumen txostenak, baina badakigu ez, nola maintzen diren gauza hauek askotan. Ni justo pentsatu egin dut hori Zaldibarreko zabortegiarrekin, eta momentu horretan, izan zen justo pandemia baino genenago. Eta momentu horretan ni goratzen dut, honi buruz hitz egin genuela eta asko hitz egin genuen zer nola, ez da, planifikatu, nola estrategiak, zer motatako gauzak, eta, mai gainean ipin egin zan zerbait oso garrantzitsua zela, ez da, bestelako, batez ere Eusko Jaurlaritzatik, egon beharko lirateke, bestelako babes guneak, bestelako babes ekintzak, eta batez ere, ingurumenari begira, bestelako estrategia batzuk erabili behar genituen, ez da. Momentu horretan, ez da, pandemia etorri egin zen, eta pandemiak ekarri egin dituena, beste gauzak batzuekin batera, eta murrizketak eta izan dira, geuden pandemiari begira, baina ez ditugu ikusi beste dauzkagun bezke 1.000 milioi erronkak, ez da? Ordan, pandemiak egin dugu horrela foko handi bat bakarri begiratzea horretara. Ordan, ez ditugu ikusi ez da murrizketak, ez ditugu ikusi ez da zemotatako igoerak egon diren hainbat erregaietan, hainbat adibidez, 1000 gauza gertatu egin dira eta jarraitu egin da bizitza, eta alde bat eta bestaldetik zemotatako ekintza jarraitzen dira ematen. Eta hortatik paralizatu egin dira hainbat gauzak oso lotuta daude ingurumenarekin, berdintasunarekin eta hainbat erronkekin. Eta hortatik nik nengoen pentsatzen hori, Zaldibar, hori neukan, ez da, zirrikitu bat horri buruz hitz egiteko eta bestelako estrategiak eramateko, baina badirudi hor geratu egin direla, ez da, eta ez
Eta hori bai txostenak egongo dire, baina segurenik egingo dela azkenean. Gainera badirudi enpresa pribatu honek badituela irregulartasun batzuk dagoeneko antzeman direla, beraz ikusiko dugu ea nola maitzen den gai hau seguru asko beste solasaldi batean ere honi buruz hitz egiteko aukera izango dugu. Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, Ibon? Badaukot, baina igual ez dago denbora, bai, ni izate Zamudiokoa naz, Lezaman parean dau eta gainera mugan dago proiektu hau. Eta preokupazio handiz begiratzen dute hau. Igual beste solasaldi baterako moten du, baina hor badaude elementu batzuen ikustot, maigainatu erko nituzue galdera moduan. Eta sartu gabe, gainera egonaz informatzen. Naita gaiarekiko, eta da, ura agentziak oneritzi emon dio txosten baten bitartez, Lezamak udalak kontrainforme bat plazaratu du hankaz gora jarri duen ura agentziaren txostena. Galetu beharko genuke orduen ura agentziak ze paper dauko horrelako plantamendu bat egiterako momentuan. Bigarrena da, enpresa honek duen oiteko izaera nahiko mesfidatia izan daitekela. Enpresa pantalla fantasma baten itxura dauko, bere kapital soziala areagotu du urte gutxi beren bueltan, eta gaur-gaurkoz oso lurralde, oso lur desoroso bat den lekuan horrelako 100.000 euroko ordainketa bat egiteak orduen ze aurreikuspen eta ze informazio izan dezakeen. Eta gero hirugarrena, ez dika ipuntatzen dela baita ere da, Zaldibar hain gertu ukinda, ze ez dakit ez, interes aurreikuspen egon daitezkeen, hor egon daitezkeen, hainbat botere guneetatik, bai politiko eta bai ekonomikoa. Eta gu guztia, transfondo eta bukatzen dut, badauko bestelako esangura bat, evidentemente ni Txorierriko izatez banaz, aspaldiaz naz bizi, baina banaz, eta gero, Txorierri bera deko zen elementuak baitere testu inguru berdian jarri beharko nuke, porque zabortegi horren proiektu posible bat aurreikus dezakegu, eta ja dago erosita horretarako lur posible bat, baina gaur-gaurkoz, orain dela aste bat, jaso dugun berri bat da, Siemens Gamesar, Zamudion daukona bere egoitza, agian murrizketak eta kaleratzeak egin ditzakela. Gaur egun osasungintza zerbitzuak, espezializazio bat bera ere ez dago gaur-gaurkoz Txorierrin. Ginekologoa baitere, herritik kanpo baitere egin behar da zenbait lekutan. Eta adibidez, pairatu izan ditugu hainbat eta hainbat gertaera aurretikoa, lindaneren elementuak eta barrak. Eta galetu beharko nioke gure buruari, eta nik Eusko Jaurlaritzarekin espreski, zemotako Txorierrin bizi eta lan egin daiteke modu duin batean, horrelako testuinguru batean. Eta bihurtu nahian, Zaldibarrek ekardeguen efektuari loturiko bestelako zabortegi bat, herriari gainera inongo informaziorik emun gabe. Beraz, nik gaia luzatuko nuke, baina gutxienez honekiko baitere, mehatxu horren aurrean salaketarik handiena. Eta uste dut herritarrak baitere preokupazio eta alarma handi bat daukatela horrekiko. Eta uste dut pertinentia dela salaketarik. Hortze gelditzen da mezu hori ere, eskerrik asko Estilinarez eta Ibon Meñika beste bengurean izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan. Zela ineten izan, baina ikusiko nuke guztaudi Euskal Eskola Publikotik datorren edo zein hirita lehendakari.